horiek begiratu behar dira, birpasatu behar dira, ez gaude 20. mendean, gaude egoera larriagoan. Eta, hori da, itxatzen dugunez, zenbat lan dago oraindik. Bueltatzen naiz Penumak atera zuen informe honetara, ze hor aurkezpenean badago esaldi bat, asko gustatzen zaiguna, eta itxontxikeriarik ez, askira. Bueno, bakarrik, esan, webgune xume bat daukagula, eta hor duzue, zorroza da, labur.eus/svf, eta horretan badaukagu atal bat, FAQ atala, eta hor gaztelania eta euskeraz dago, eta inkluz daitezke, datuak, nik saltatu ditudan datuak, zehatzago, ze arazo daukan teknikoki hemen, gauza guzti hori jakina badituzu, oztopatu duzu. Besterik ez dakit pasatzen nahi zen. Justifikazioa proiektua egiteko, denbora laburpena, edo arrauten duratuta dagoela, zein da... Bai, haiek gomendatzen dizu, hor daukagu webgune horretan, daukagun atal bat, eta beste kide batek, ingeniero batek, hartu ditu proiektuan markatzen dituen helburuak eta garatzen ditu banan-banan. Denak doa sortik. Baietz, murriztu da, distantzia laburragoa egin behar dela, avanzada dagoen trafikoa desbideratu behar dela, edo rontegira, eskerreko aldetik doana ere, banandu behar dela, denak doa sortik, helburu horietaz. Baina, lehen esan duguna, egiten duzun analizia da, analizia bakarrik trafikoarena. Ez duzu kontutan hartzen, hori pandemian ikusi zen. Batean, garraio publikoa merketu zenean, publikoa zizen dena bitzen asko gehiago. Bi faktore horiek aipatu ditudanak, alde batetik kostea eta beste aldetik denbora, holan pentsatzen dugu, ez dela azterketa horren beste egin behar, trafikoa dago eta trafikoa, mugatuko dut nire azterketa, trafikoa zelan hobetzen. Guk uste dugu egin behar dela integralago, hau da, garraiatzeko dauden aukera guztien artean, gainera, helburuak, instituzioek markatzen dituzten helburuetan, haien markatzen dut, saiatu behar da, desbideratzen garraio, trenbide. Ze hori da, iraunkorrena, merkeena, eta... Talka egiten badu Europako helburu batzuen kontra, batzutan kontra egite horrek ezin da izan hori izatea behitu. Batzutan enten dira proiektua esateko ez hau kontra doa, baina interesak handiago direlako. Bai, bautagu kide bat, gure elkartean, hausokide bat, pertsonalki egin du errekurso bat Europan. Onartu dute. Horreko azteko berria da, hori indike kontuarietan ez da gertu. Eta orain, badago lehenengo fasean atxikimenduak biltzen dira. Atxikimendu pertsonalak, Europako biztanleen atxikimendu. Eta oso horreza da topatzea, sartze zara Europako Parlamentoan, lehenengo izena eman behar duzu eta izena emateko prozesua berreztatzea. Eta horren ostean begiratzen dituzu errekursoak, jartzen duzu subfluvial eta gertzen zaizu errekurso eta orduan atxikimendua eman alduzu. Hasiko gara, nik uste dut hasiko gara horren inguruan kanpaina batean, atxikimendu gutiak lortzen diren. Zer lor daiteke nortzik? Ez dut diren. Baina lehen ikusi dugunez, barkatu.
argi eta garbi esaten dute el objetivo de la Unión Europea compartido con la Diputación Foral de Vizcaya y ya contemplado en las políticas de gestión de la funcionalidad de la red viaria de contener el crecimiento de la movilidad. Hori, ingurumen inpaktuaren adierazpenak agerian utzi du. Barkatuzke, honen esmaten du kontraesan, oksimoroma da, ez que zaratzen duzu honek ardezko zera batzuk, zati hori, ez que... Ja, ez du zentzu hori. Horra erazten du la sextaren kasetari hori, esan zuena kasu batean, no estoy de acuerdo, pero voy con ello. No, es burdo, pero voy con ello. Hiru lau altxazo dira, baina, orduan, ze esplikazio horren baietz, ez? Baten batek esan badu baietz, ze argumentu, ze diputazioak izan da, bale, atalata guztiz ere, bale. Jaso duguna, justu, guk, astelenean egin duen prentsaurre, aurreko astelenean, astelenetako manifestazio aurretik, zapatuko manifestazio aurretik, egin nuen prentsaurreko. Eta prentsaurreko ostean, agertu zen Altzaga, eta esan zuen, ez da sortuko trafiko induzitu. Inolaz be, kotxe bat gehiago ez. Arrizazu, baina irakurri duzu ingurumen inpaktuaren adierazpena? Irakurri baduzu, zan lotza pizka bat, eta... Diputazioen baiezkoaren argumentu arrazia da, ez duela induzituko. Nik uste dut badela, naiz aditu horretan, baina haiek daukate arautegi bat... Politikoki berak eze argumentu baietzatzateko. Diputazioak, ziurazki izango da, haiek dituzten arauak, arautegi bat daukate. Eta arautegi horren arabera betetzen bada, bai, ez bada betetzen, ez. Baina dena dela, ikustu funtzionariak oso lan hona egin zuen. Ofiziala da, ofizial horretan agertzen dire kontrako argumentuak, eta baietza? Berdin. Politikoki baietz esango duzu, baina hau eta beste, naiz eta beste... Naiz eta argumento lerdo bat, baina... Lotzak bitxida da. Hau argumentatu eta gero, lotzak bitxida baietzatzeko baitz egiten. Baina hau laukatu dakigu. Eta datak, ze datak dakizkizu? Begira, lehen komentatu da, hau da, momentu honetan, behin-behineko proiektuaren ostean, inpaktuaren adierazpena markatzen diren hobetu behar diren gauzak, ez? Adibidez, debekatzen ditu leherketak. Baina momentu honetan planteatzen ari dira, baina aldatzen badituko leherketak egiteko moduan, egin ahal izango da, eta orduan horretarako beste ingurumen inpaktuaren adierazpena egin dago da. Ingurumen inpaktu honetan markatzen dira hobetu behar dituzten hainbat gauza. Eta orduan, hori ikusten da, cuando se cumplan las especificaciones que se establecen hau dago baldintzatuta. Hobetzen badituzte eta teknikoki hobetuko dituzte. Orduan, aurrera egingo dute. Epeak, atzeratzen ari dira behin eta berriro. Baina, entzuten dugunagatik, bada, teknikoki daukan konplexotasunagatik. Hau ez da, edo honetan, sartzen diren lehenengo aldia ez da. Aurreko batean, ez dakitzen bat, orain dela zenbat urte saiatu ziren alako zerbait aztertzen, eta ikusita zituen zaitasunak, bertan behatzen ziren. Zein informazio iturri dituzue, bakarrik aldizkari hau, edo diputazioatik nola dakizu zer egingo duten?
Bueno, proiektua Bai. Diputazioaren webgunean dago. Vale. Eta, bueno, proiektu guztiak bezala, hor memoria, neurriak, ikerketa geologikoa, hortik gauza batzuk atera batzu jubilatuta gaude, eta aztia izan du hori dena begiratzeko. Ni neu ez, baina beste ingeniero batzuk ibili dira. Galderaren asmoa zen, aldundiak edo foru aldundiak traba jartzen ditugu informazioa lortzeko edo beraiek erraztasuna ematen dute halako makroproiektu baten informazioa banatzeko edo? Aurre proiektua, behin-behineko proiektua eta ikerketa guztiak, batez ere Sener eta Idom ari dira egiten. Ez da diputazio bera. Pribatuak dira. Bai, pribatuak dira. Eta argitaratzen dituztenean, publiko ikus daitezke. Beste gauza batzuk adibidez, zenbat balio izango den amaieran, nik ez dakit oraindik kontrolatzen duten, baina hori isilpean dago, noiz hasiko den, badaude atal asko kontrolatzen ez ditugunak, baina dena gu horretan gaude da. Ez duz kontatu, baina orain dela hilabete batzuk talde ekologistek eskatu zuten moratoria. Esan zuten, planifika dezagun ondo lehen esan duan bezala, hau da, har dezagun Bilbo metropoli ez da bakarrik Bilbo, gu sartzen gara, sartzen gara horretan. Har dezagun, egin dezagun plangintza integrala sakontasunean, ikusita dauden garraio bide guztiak, ez bakarrik kotxearena, eta horren ostean ikusten dugun non inbertitu dugu hori, nondik hasten garen inbertitzen, eta ez, hasten gara ibaipekoarekin eta punto. Ez dakiz Adibidez, proposamen hori zabaldu diozue aldundiari? Guk ez dugu proposamen. Ez dago zuen. Hau da, baina ez dugu, ideiak ditugu, ez? Zera, metroren maiztasuna, neurri pilo bat, ez detzen egara, baina, pentsa gubezkarrera teknika. Hau da, plangintza hori egiteko, behar da talde multidisciplinarra, profesionaltasun handiarekin, eta behar da